Ur tanta bat erraz lurruntzen da, itsasoa nekez. Baina tanta bat itsasoa bezain gura da, eta ur tanta asko ekaitz ikaragarria izan daitezke. Edo olatua, olatu trinko indartsu neurri gabea. Ur tanta batek ez du dikea eraitsiko, olatu batek txikitu lezake. Ez gara urtantak, ez gara berdinak, baina bat gara olatu berean. Segi dezagun abantean, indar berriarekin bat egiten gaituen norabidean. Izan gaitezen olatu trinkoa, indartsu neurrigabea, fasismoaren geldiarazle, olatu geldiezina.